Kaixo. Tipitapa, korrika! Tipitapa, korrika! Aurtengoan be, aiau da korrika baina tira. Badator korrika, badator! Gora Espainiar estatua! Espainiaren alde! Espainiaren alde! Oiena Telebista. Hemen izan zen, atzo, korrikak errelego hartu zuen lekua. Ez dakigu zer esaten duen mezuak. Non dago lekukoa? Guazen, kalera. Nazu, makitu ze pasa hoxako lekukoari? Bueno, ni kontralde, por supuesto. Hor, tunelian igual hola sakuduko behin oso fuerte lekukoa eta galdu enbazan. Bale, eskerrik asko. Gaurkoz nahiko egin jo, ea relegoa gure. Aratu dituko xago, ez da nabien. Zenba gramo dako lekukoak? 3 aukera. 3 urtsuntxan pixua. Zoriontsu garen lekura! Elefantian agina, behiran txirulian pixua. Joder, txori bat. Azken urduko berria, 24 ordu baino goixo galduto oian lekukoa agertu da. Bixar, eguardiko 12an, Oñatiko plazan, mesua. Hora hemen oin bideoa protagonistena. Hemen gauzko hiena jate etxian, ian, etxian. Lekukua berreskurat ostian. Aekak debiken dozku durun bat. Hainbeste kantauta dako tegarrixa. Guazen ikurrira ura da bera. Sartu burua. Bufalo. Sartu zerua, bufalo. Ni naizero, bufalo. Eguardion daloi, gaur euskararen eta euskaldunen alde egiteko elkartu gara hemen. Hainbeste denbora eta gero, lekukua rekuperatu du! Oin, mesua erakurriku. Izura tontua da! Abe!